jaiotzen garenetik, garapen aberasgarriena izateko, denok mugimendu askatasuna behar dugu. Denok, elikadura osasuntsu bat behar dugu, gure gorputza egoki azteko. Etxe bizitza duin bat ere behar dugu denok. Maitasuna eta zaintza ere beharrezkoa. Itxui! Etxe bizitza duin bat? Zer da etxe bizitza duin bat izatea gaur egun? Etxe bizitzagatik ordaintzen duena da alokairua. Alokairua? Alokairua, bai. Alokairua ordaintzen dut. Hasieran alokairun bizi izan nintzen, unibertsitatean negonen, eta orain berriz ba hipotekarekin jarraitzen dut. Pagatzen dut alokairua eta ez dago beste alternatibarik, si no tienes una nómina del copón. Hipoteka. Neri iruditzen zitzaidan alokairua zela dirua iaia botatzea bezala. Ba, orain nire gurasekin nago bizitzen. Hasieran alokairua, baina gero ja iristen da momentu bat nun esaten duzu ordaintzen hain espilo bat eta orduan hipoteka. Bueno, gaur egungo politikek bultzatu egin dute erosketa, ez? Etxe bizitzen erosketa eta ez dituzte bermatu pertsona lokatuen eskubideak. Horren ondorioz daukagu errealitate hau, ez? Errealitate honetan pues merkatuak negozio bat egiten du etxe bizitzarekin. Gaur egun alokatuen pertsonak igo egin dira azken urteotan eta pues 130 inguruan izango dira alokatuak bizi diren pertsonen kopurua. Esan dezakegu ez dela erreala, zeren pertsona askok bizi dira alokatutak, baina merkatu izkutuan pertsona asko badira etxe berean, agean logela berean. 250 euro hiru pertsonen artean. 200 euro bakoitza, eta bai, konpartitzen dugu pisua hirukide. 306 gehi gastuak aparte, eta bizigala 4 pertsona. 550 entre 2, osea, hori da erditxo jo bat. Gutxiora bera 900 euro, eta konpartitzen du senarrarekin. Pagatzen dugu kola emanzipa, bi pertsonen artean 250 euro. Baina meno, da un milagro que lo flipas. Bere garaian ere zaila zen. Eta orain bai, pues pozik nago ja bukatu da dugula eta bueno, zartzaroako gutxienez dugula hori. Baina ez da erresa. Hipoteka baten prezioa edo balioa eta alokairu baten prezioa oso ezberdinak dira. Zeren, bueno, alde batetik pues, etxe bat eskuratzeko, erosteko behar duzun diru kopurua hasieran hipoteka bat jasotzeko behar dituzun pues, lan baldintzak eta bar ez dituzte edozein pertsonek hartzen, ez? Gaur egun bilatzen baduzu alokairuen prezioa Iruñerrian, ez? Zuk bilatzen ari baduzu alokairu bat, ba aurkituko dituzu oso etxe gutxi eta gehien bat 700 eurotik gora. Presioen alokairuen presioa 121 igo dela. Orain dela askotik, ez, Europar herrialde batzuetan pues bermetu egin direla alokairuak, ez, eta pertsonek bizi daitezke bere bizi guztia etxe batean berekotzat sentitzen dutena. Baina gaur egun hemen auzuka lukatzen duzunean ez dira bermatzen eskubide guztiak, ez? Esan nik nahiago nuke herri batean bizitzea eta egitea nire etxea, baina ez dut irurik ordaintzeko etxe baten eraikuntza. Etorkizunean nik uste bai alokairuan bizi beharko naizela, bai lagunekin o pixukiden batzukin. Ni bakarri bizitzea asko gustatuko litzaidake, baina pues etxe bat izatea nirea, baina ez dut hortan pentsatzen como posibilidad ni siquiera, sabes? Gustatuko litzaidake hemen bizitzea, Iruñako zentroan, baina oso garestia dago. Gomendatzen dena da, pertsonen, soldataren, ehuneko hogeita hamarra, baino gutxiago izatea etxe bizitzen gastua. Medias, adibidez, ordaintzen da soldataren 140 inguru. Oso datu altua da eta hau, asko handitzen da, ba, ekonomia pobreago baten familian. Gero eta zailagoa ikusten dut egoera, egia esan. Eta igotzen ari dela guztia, gure soldatak ezik, hasik. Soldataren geroz eta zati handiago bat, destinatu behar dugula horretarako, ez? Tekladun gauzatxo horiek, portalen ondoan, ez? De pisos turistikoz eta hola. Soldatan parte handiak entzaizula, zaila gaula independizatzea. Gaur egun oso penagarria da. Gurasoen etxetik kanpo bizitzea da oso oso zaila. Jarri da gaizki hau. Kaseroak direla putasemeko harri batzuk, oro har.
ez dela erraza joatea etxetik goiz. Kezka handia da, alokairutan daude diru laguntza dutelako. Iruñerrian 27.000 etxe bizitza utzik daude. Orduan, zer gertatzen ari da? Etxeak utzik daude eta pertsonak kalean dira. Beraiek ez badute pues, kontuan hau hartzen eta zerbait egiten eta alokatutzen ba agian gobernuak edo udaletxeak zerbait egin dezake pues, zerga bat edo alakoren bat, ez? Eta bestaldetik pues bueno, zeinbat neurri ipini behar ditugu etxe bizitzarekin ez espekulatzeko, oso normalizatuta dago etxe bizitza bat erostea inbertitzeko, osea, hau gaur eguneko gauza da eta aldatu behar dugu pixka bat pentsatzeko era, ez? Bultzatu behar ditugu neurriak eta baita ere politikoki administrazioa bultzatu behar ditu aldaketak. Zaputu